Osasun iraultzailea FM-ren 20. atala. Osasun munduko gaien inguruko informazioaren helarazpena, arrazoimenean, zientzian eta pentsamendu kritikoan oinarrituz. Kaixo, Alex Arratezelaia naiz, dietista eta divulgatzaile zientifikoa, eta ongi etorri Osasun iraultzailea FM-ren 20. atalera. Gaurko atalean, hilabeteroko zitari utxik egin gabe, beste gonbidatu berezi batekin gatoz, Ainhoa Lendinesekin hain zuzen ere. Ainhoa kazetari eta mendi lasterkaria da, bere ofizioari dagokionean argia, berria edota Euskal Telebista bezalako komunikabideetan aritu da, eta kirolari bezala bereziki mendi lasterketa laburretan nabarmendu da. Egun, Euskal Telebistako gaur egun eta teleberri saioetan dihardu, kazetari lanetan, eta mendiaz gozatzen jarraitzen du, bere hitzetan, mendizale gisa gehiago, mendi lasterkari bezala baino. Hurrengo minutuetan podcastean, mendia eta osasun mentalaren inguruan, mendi lasterketa luzei buruz, edota klima aldaketa bezalako gaiak landuko ditugu, besteak beste. Denborari galdu gabe, goazen elkarrizketarekin. Ainhoa Lendinez, ongi etorri podcastera, zer moduz gaude? Ondo, eskerrik asko, bergaran, ondo. Elkarrizketari hasiera emateko ondorengo galdera honekin hasi nahiko nuke. Zein izan da Ainhoak egin behar izan duen ibilbidea, egun den kazetari eta mendi lasterkari izatera iristeko? Kazetaritzarekin hasiko gara. Bale. Nik gisa lehenengo eta behin euskal filologia ikasi nuan, igual hori zela ez agertzen pantailan aurrian jendiak ez daki ez, baina nik hor zalantza nuan historia ikasketakin edo euskal filologia ikasin, ero Saba Sana Gotzon Garate idazleak berak sortu zitune euskal filologia ikasketak deustun, da orduan erabaki nuan Bilbora jutia, deustura euskal filologia ikastera, eta horraz izan nire ibilbidea, batez ere guretzat euskera oinarri badalako, gure familixan, oso zorrotzak izan dira beti gurasoak euskerakin, eta nire zalantza sali historia edo euskal filologia ikasita azkenean euskal filologian aldeko apustu egin nuan, eta justo azkenen kursuan, azkenengo maila hasiken nunean, aukera sortu zitzaigun praktika batzuk itxeko euskal telebistan. Nikenak izan, zezan bez, nik pentsatzen nuen euskal filologia ikasita irakasle izan beharko nintzala, ez nak izan beste mundua zauanik. Eta euskal telebistari esker zuzentzailea hasi nintzen, euskera zuzentzailea, hau da testuak zuzentzen. Kazetarixek idazten dituzten testuak, errepasau itzen dira, zuzendu, aurkezlienak ere bai. Eta hortan hasi nintzen da mundua zabaldu zitzaidan, eta hola ezagutu nuen, telebistako mundua. Eta hor ezagutu nuen ez kazetaritzare ez esan, barabaki nuen ikusentzunezko komunikazioa ere ikastea. Eta orduan hortik eman nuen saltua, eta gero bizitzak eraman nago kazetaritzan jardutere, baina lehengo, itzultzaile, zuzentzaile eta barri bilin nintzen bai. Eta mendi lasterketetan, nola hasi zinen? Ni txikitatik ibili naiz mendixan, euskal herritar asko bezala, nik esango nuke txikitatik izan dela nire pasioa, baina egisa da lehian, lehengo ibili nintzala asfaltoko lasterketa askotan, behobia ez dakizen 1000 aldi izin deten, eta beste hainbat lasterketa, gero triatloietan ere hasi nintzen, zehaitakin ja ibiltzen nintzen bizikletan, bizikletako martxaren matere indadakat, eta triatloia, egisa esan, niri igeri itxia zai gustatzen zitzen esan, 3 kirolak itxea, iruditzen zitzaidan sekulako erronka. Eta hortan egoela, mendilasterketak hasi zian, edo hasi nintzen entzuten mendilasterketei buruz, eta mendira juten ginen, zehoz eskalatzera, eta Pirineotara beti, eta mendixan asko ibiltzen ginen, da lagun batek esan zian, probatu jako zenuke. Eta hori izan zen, ez dakit uste 2015an, edola izan zala, 2014 o 2015, probatu nuen, eta gaur arte. Baina nik hori, mendilasterkari baino, nik uste mendizalean naizela gehiago. Eta hurrengo galdera hortzik doa, hori sarritan aipatu duzu, eta horrez gain, mendia zure babeslekurik kutxunenetako bat dela. Egia alda mendia eguntxar bati buelta emateko daukasun, edo Ainhoak duen errezetarik eraginkorrena dela? Bai, eraginkorrenetako bat behintzat, beste bat igual nire ioekin egotia ere ez, baina ni beti esaten dut mendira juten nahi zenean, beti hobeto bueltatzen naizela etxera. Baina adibidez, garai zail bate pasatu berri dut, lesio potente batekin, eta gogorra egin zait mendira ez jutia. Gomendatu ziaten ez korrika itxia, baina oinez ere ibiltzia leku lauetan eta batez ere pistetan, ez? Eta beti aukeratu dut zuaitz inguratutako lekuren paseoiek emateko, baina niretzat oso gogorra izan da karakatera ez igotzia eta izkorrira ez igotzia, eta mendilasterketa batzuk ere ez itxia ere bai. Eta beti izaten dut mendizalea naizela korrikalaria baino gehiago,
ze ikusi dut mendilasterkete gauza hon asko eman dizkidatela, lagunak, helburua jarri, nire burua behartu gauza askotara, beldurra gaindituta bar, baina gero badator kritika puntu bat ere, ez? Mendilasterketen boom honetan batzutan ikusi dutela, igual mendizaleetasunan balio batzu galdu indiala. Eta nik, bueno, hori nahi dut eta hortan saiatzen naiz behintzat, beti nire buruan nahi kokatu mendizaleen artean eta mendilasterketak ere hartu mendizaletasunetik, niretzat hori importantea da. Mendiarekin jarraituko dugu, baina, bueno, naturara egingo dugu oro har salto. Ainoak mundu mailako mila txoko eta naturaren milaka adierazpen ezberdin ikusi ondotik, zein heldu da, zein mendikate edo mendi heldu da gehien zure bihotzera? Bueno, niretzako zalantzari gabe, Ibaiez Karakate oso mendi berezia da, ez, etxeko mendixia dalako, eta txikitan zan mendi bat, historia asko eta historio asko zauzkana, eta bakarrik juten ere ez ginen ausartzen, eta gaur egun, egunero igotzen gerago bakarrik, ez, orduan horregatik bakarrik, Karakate beti izango da berezia, baina ni ezagutzen nautene, badakiten niretzako nire mendikutxuna beti aizkorri dala, oin Bergaran bizi naiz, eta horrek ere badaka alde hon bat, Aizkorritik Elgoibarti baino 15 minutu leheno gertu bizi naizela. Eta gero niretzako Euskal Herriko mendixetatik gain, Pirineotara txikitatik jo naiz, betidanik egon naiz maite minduta Pirineoekin. Alderik alde, bai Tena Baiara, bai Benazke, bai Ordesa, dana gustatzen zait. Eta gainera da, beti itzultzen naizen mendikate bat, aldeten guztietan, bai eskiekin, bai korrika, bai oinez, bai eskalatzera. Eta gero munduan ezautu ditut mendikate batzuk, Himalaian egon naiz 3 aldiz, nire gauza txikixak itzen, Kilimanjaron egon naiz, Isla Reunionen egon naiz, Hongkongeko mendilasterketan ere egon naiz, baina niretzat Pirineotatik eta Euskal Herritik kanpoko nire mendikate kutxuna, uste, bueno, hendik Perura eta ez naiz iritsi, eta gustatuko litzaidake, eta Yosemite ikustea ere gustatuko litzaidake, baina niretzat Alpeak. Alpeak da Pirineoen hurrengo pausua bezala, handazkaten oroitzapenak niretzat dira edozein himalaista, edozein alpinista hondik nire txikixan bizi izan ditut berdin-berdin, nikin dituten gauza apurra niretzat Alpetan izan dira eske amets bat, eta niretzat Alpeak dira urtero saiatzen naiz behintzat bisita bat iten. Azkenengo 15 urte, 16 urte daramatzat juten, eta Alpean niretzako dira zoragarriak. Mendi lasterketak, aipatu duzu Aizkorri, zuk zeuk Segama Aizkorri edota luzeagoak diren lasterketak sarri xamar egin dituzu. Hauetan zer esango zenuke dela erabakigarriagoa edo importanteagoa, garrantzitsuagoa? Gaitasun fisikoa ala gaitasun psikologikoa? Nik esango nuke zalantzari gabe gaitasun psikologikoa, mentala, baina noski oinarri bat egon behar da, ez? Forman egotia eta fisikoa landuta ukitzea. Gerta daiteke lasterketa batera prestatu gabe jutea eta oso ondo ateratzea, baina normalena da ondo prestatuta zoazenean ondo ateratzea. Baina bestela, ja oinarri bat dakasunean, gure kasuan bezala, nahiz eta zaletasun bat izan, eta ni baino jende asko zobia egon, baina bueno, oinarri hori dakasunean, niretzat gakoa burua da, zen niri gertatu zaite lasterketa bat asko prestatuta, oso ondo prestatu, baina kakain da jun banaiz eta 1000 buelta ematen, askotan nahi dez gaixotu, zenik asko somatizatzen dut, eta orduan gaixotu, gorputza gaixotu, eta lasterketa hori gaizkin. Eta aldiz, beste lasterketa matera, esain ondo prestatuta, baina sekulako ilusioakin jun, edo gertatu zait GBH-era jutia, diala 90 kilometro niretzako asko dala, 2 aste leheno, Elgoibarko herri lasterketa popular baten, aste borrazten, sekulako tiroiain, 15 egun leheno, ezin nintzala oinez ibili ere, baina alako ilusioanakan, eta lasterketa maitu nuen da fisioak esatezen, eska maitingo dezu, eta ingo dezu, eta nola ingo dezi, eske ezin naiz oinez ibili, baina alako ilusioa dakazu inditen dezu, ez? Orduan burua gakoa da, eta lasterketa luzietan zesanik ez, kilometroak aurrera doaz, eta zure gorputzak beraka jungo da, baina burua beraka juten bada, ja ez da kaso atzera hueltarik. Ados, elikadura mundura egingo dugu salto jarraian. Badakit glutenik eta laktosarik gabeko elikadura patroi bat jarraitzen zabiltzala. Azaldu iguzu honen zergatia eta jaso dituzun onurak bi elikagai talde hauek zure elikaduratik kentzearekin. Bueno, lehenengo esan behar pena handiz,
neurri batean kendu litxula, ze gure gaztaia eta gure jogurtak eta Euskal Herrian nintzen dian beste ema produktu ez, haragi asko ere kendu dut, hemengo baserriko gisa gure etxean beti izan dela ezinbestekoa maixan ere kendu behar esan dut. Eta pena hori kontuan hartuta, baina justu izan zen, 2016 inguruan, 15 inguruan, hemen, Bergaran itzen den San Siltrail lasterketan, izaten dela abenduan 31, San Silvestria, baina mendikoa. Eta parte hartu nuen, bigarren urtez, eta amaieran sekulako mina zizitzen hanka baten. Eta lagun batekin ninoan, da izpakin, da esate ziate, jo, agujetak izango dira, eta esaten jo, baina agujetak bi hanketan izan beharko lidateke ez bakarrean, eta gainera, agujetak sortzen dira, zerbait landu ez desunean, baina korrika, inbeste korrika itxen dugula, eta bueno, nire betiko fisioan gana junitzen, ezin kentzen, eta justo, nik nakan itzordu hartuta, lehenengoz, oin berakin daramatzate ordutik ana inbeste urte, Itziar González de Arribakin, bera fisio, nutrizionista eta osteopatare da, anemian kontuagatik. Eta ja, bere gana junintzanean, komentatu zian dakasuna, ziatika, eta esan nion, ai ama, ziatika, eta esan zian, bai, baina ez da, eman dizulako tiroiak, da, ez diak inflamota dazkazu, eta horrek harrapatzen dizu atzeko nerbioa, eta ba. Jo, zabaldu zitzaidan mundu bat, niretzat erabat ez ezaguna, gu pentsatzen genuen etxean, beti ondo jaten genula. Berak lehenengo gauzak enduzean glutena eta esnekixak, eta egisa da nik esnekixekin txikitati dakatela zerbait, ze ikastolan, gure ikastolan beti banatzezan esnia gordinik, eta niri ezitzaidan gustatzen. Eta amari gaztetan ja esanian, ama, neskatutan egunero gozaltzia esnia. Beti goraka etortzi zitzaidan, zerbaiteko radierazte zian, ez bizikletan ibiltzen nintzen gardoan asko, eta beti irtetzen nintzen, eta jogurra janda gero ere gaizki. Eta Itziarrek endu zianian hori, sintoma jodana junin zian. Eta bera konpondu zian, ziatikako min hori. Eta gero gainera, bueno, dietanik oso zorrotza hasi nintzen, ze gero, bueno, urtiekin jutezera, beti oinarrexan mantentzen duzu, baina, bueno, pixkanaka egokitzen. Baina oinarrexan beti mantentzen, inuan proba bat, saltau nuan Italiara junginan karrera batera, mendi lasterketa batetara, eta, bueno, pizza baja nuan, eta sana, bueno, salta ingo eta aste bete dieta berse gertatzen, da berriz amaitu nuan doblauta. Eta ordutik ja ez. Niretzat izan da hori beste mundu bat, bakit igual oindik eta asko aida aldatzen jendia, eta asko elia aldatzen jatetxiak, eta tabernetan ja glutenik gabeko zerbeza da, ogisa ere bai, eta bar, baina oindik kostatzen nahi da, eta bakit ez dela erreza askontzat. Baina nik hasieratik ikusi dituten ez alako onurak, ez bakarrik ziatika berriz ez detelako eduki, baizik eta digestioak asko sobiak, asko harina, asko sobeto loin, asko indartxo sentitu, esan dezagun, ja friki bat bihurtu laiz, ez da zai dala ditzen, baizik eta gusto bite zai dala. Gero horrek ez du esan nahi, jende askori hau gusto bite zai ulertzean, nien naiz zeliakua. Ordan, karo, jendeak ikusten nagoenean ogizati bat jaten, esko ogizati bat jan dezaket. Edo zerbeza bat hartu dezaket, ezin deten hain da, asko jana. Adibidez, hori, Italian inoana, saltau nuala aste bete, edo beste baten akoratzen ez, Marokora junginean atlasera, eta, bueno, esana, ez dio importa, eta zinitza sekulako berakoakin. Orduan, bigarren egunera ja moztuin behar esan noan. Muga hori dakat. Sentsibilitatea glutenarekiko, bai, zeliakoa edo zeliakia ez den glutenarekiko sentsibilitate bat daukazula. Eta gero eta jende gehiok esan didakala, ze kalian bertan, lehenguan lehengusina edo lagun batekin, esan, gluten gabeko zerbeza hartzen duzu, kuriosidades, eta esan zean, bai, esken nabaritzen dut, ez detela pustutasun hori sentitzen gero. Jende asko ari daiten bere kabuz aldaketa hori. Neri funtzionatu dit, gero aparte gutxikitatik beti izan gera aizpa ere bai, mukiekin eta beti arazo eduki dugu, eta orduan inflamazio hori kendu indigu, gure etxean beti jatezan, kirolaria zera, benga, pasta pila bat, Itziarrek kendu zian, eta arroza, askoz gehiago, eta hor sekulako aldaketa izan zen, mukietan ere bai, inflamazio hori, azkenean, bai, nik neuk nabaritu betelako jarraitzen dut dieta horrekin. Bestela, ni galetu nion Itziarri, eta zuzeitzen dezu, vegetariano, makrobiotiko, nik itxen detena da, bakoitza behar duanan arabera, zuri tomateak enduko dizut, berez tomatea txarra dalako, zuri kalte iten dizulako baizik. Eta beste bat igual, tomatia esango diot hartzeko, beste zerbait dakalako, hain zuzen ere ni juten nahi zen bakoitzan bere gana, segunetan nola naon ni, esate dit, oin komeni zaizu hartzia, hau. Eta nola baina, aurrekoan kendu zenien, baina aurrekoan zeneukan, arazo hori, oindakazu beste goera baten zaude, eta hori da gustatzen zaidana. Horreko mentzitzen hau, egoeran arabera, dieta moldatu itxen digula.
horrek dakan gauza hon eta esain honekin, moldatu beharra, igual etengabe. Baina, bueno, bai erakutsi dit asko nire burua ezagutzen zen, nila badakit zer kitxenian kalte eta zer ez. Egun baten gurasoekin balimanao, eta nahi bai bonboi bajan, edo lanian eramate dituztenian pastak, ni badak izan dan nire muga. 3 edo janditzak eta arazori gabe. Eta gero, edo txokolatia zein janda zeinez, ikaste juten zera. Individualizazioaren printzipioa aplikatzea litzateke, ez? Laburpen gisa, helarazi nahiko zenuen printzipio hori, edo mezu hori, edo... Nik animatuko dute jendea, igual, probatzera, eta batez ere hori, laguntzen dizulako zure buru hobeto ezagutzen. Zer kitzen dizun hon, zer kezain beste, eta gero gaina eske gorputzak hitz egin iten du, eta ez diogu entzuten, edo ez dakigu entzuten. Eta nik elikaduran bitartez ere hori asko nabaritu dut. Komunera nola zoazen, lehenenio garrantzirik ematen, eta hori sekulakoa, karo, itziarrek esan zean. Horrek adierazten du pila barrutik nola zauden elikadura aldetik, komunera nola juten zeran, ez? Eta gauza asko daude, Eta gero anemia kontuan ere adibidez, beti izan da nire arazoa asko betu dut. Eta horretarako gure rezeta magikoa izan da odolostia jatea. Nik odolostia egunero jaten dut zatitxo bat. Ez odoloste osoa, baina, eta berak adibidez haragi gorriak kendu, murriztu izian, segure etxean lehen beti haragi gorria, ez, beste etxe askotan bezala, eta zain, baina odolostia jartzen diaz, eta ja, eske odola da, ez da haragia, esan zean. Orduan, karo, ikasi ere egiten dezu, eta zate izut odolostia ez egunero odoloste bat. Baina, bai, odoloste zati bat. Dosia ere, askotan dosia. Gauza berriak, ez? Osea, nik ez nuen ezagutzen, nik arroz askotan gozaltzen dut. Arroz esne moduko bat, baina edari vegetalakin, arroz integralakin, kanela pixkatekin, eta oso goxoa gelditzen da. Oso ondo. Pasaden udazkenean, gaizki espanabil, zure ofizioa, kazetaritza, zure pasioa den mendiarekin uztartzea lortu zenuen, Alpetara, Montblancera, kazetari bezala berentzat erreportaje bat egitera joatearekin. Lan hau bereziki mendiko istripuetan zentratu zen, baina klima aldaketa bezalako gaiak ere landu zenituzten. Konta iguzu zer nolako esperientzia izan zen berau? Izan zen sekulako esperientzia eta izan zen opari bat. Opari bat nire arduraduna etorri zitzaidan, suertia dakat ni albistegitan nago, ni ez nago kiroletan, baina beti esplikatzen dut, ez? Himalaista batek edo gure eskalatzailearen batek zerbait lortzen duanean hori kiroletan ematen dute, baina istripuren mabalin badauka hori guk ematen dugu albistegitan, ez? Eta orduan suertia dakat arduradunak badakin mendizalea naizela eta holako gaiak niri mate izkiala. Eta etorri zitzaidan egun baten esaten, jungo zinateke Montblancera erreportaje batzuk itxera, eta zain ontxe bertan, jantzitan lau bezala. Orduan, izan zen sekulako parixa. Eta zuk esan dezu, junginan istripuen gati, baina klima aldaketa zer egin genuen, nik horrengo nuken puntualizazioa da, biak oso lotuta daudela, istripuak eta klima aldaketa. Ze azken batian, hainbat faktore daude, hori izan ziaten, ez dut esaten nik dakidalako baizik eta egon nintzalakoan gidarixekin, egon nintzala refugiotako arduradunak, alpinistekin egon nintzan, eta bereiek hori izaten zuten. Faktore asko daude istripuetan, baina bat klima aldaketa ere da. Mendixa askoz desegonkorra dao, eta orduan askotan ikusten dian abalantxak eta ere lehen etzianak igual sasoi batzutan hainoikuak oin gertatzen nahi dira. Gero horrekin batera, por supuesto, ez jakintasuna eta zabarkeria ondixea dagoela ere edozein juten dela, edozein menditara, ez? Prestakuntza egokiri gabe. Baina klima aldaketan ondorioak ere istripuetan eragina ondixea dak, eta ia zoritxarrez euskaldunak ere egon zian tartian Montblancen hildakoen artean, eta itzakia horrekin junginean, 3-4 egunetan grabatu genuen dana, nik, pixkat ezagutzen dut aura, eta opari bat izan zen, sekulako oparixa izan zen. Testigantza gogorra jaso genitxun, bai istripuei begira, bai mendixa nola dauan, ze glasiar asko, amer de glas bera, edo dru azpixan dauan, dru azpikoa da amer de glas, bestia geizten dana Montblancetik boson sekua ere bai. Lehen geizten zian Chamonixeraino. Gidari batek esate zigun, bere geizten zian eskiatzen Chamonixeraino, eta gaur egun, igual 800 metro murriztu dira alturan ja glasiarra horiek, izugarria da. Geologo euskaldun batekin ere bai, osatu genuen erreportajea eta berak esplikatzen zigunez, urtzen danean, glasiarra gutxitzen danean, mendi barruan, hau da, haitz barruan dagoen permafrosta, harri hori itxen duana zemento moduan eusteko mendixa bera,
desegonkortu itxen da, orduan Luis Isaac ere arrixa horregatik jausten da inerrez, orduan oso impactantia izan zen, ez? Eta batez ere ikustia, ni neu ere lehengo aliz jo nintzanean, ni Alpetara jo nintzan lehengo aliz ete beri esker, istripu bat egon salako, eta orduan jo nintzanean izango zala 2000 eta eskestakite 13 edo izango zen 12 lehengo aliz, eta gaur egun nola dauan oso aldatuta dago. Eta horre sekulako pena ematen dit. Eta zer pentsatu eman beharko liguke, ez? Azkenean Mont Blanc jende asko erakartzen du, oso mendi ederra da, zen niretzat da oso mendi ederra, baina ulertzen dut muga jarriei behar izatea ere. Ze bestela mendia erortzen nahi da, literalki gainera erortzen nahi da, leku batzuk ja oso arriskutsua dira, bolera adibidez oso arriskutsua da, eta pasagune batzuk itxitzen dituzte, eta kontrola jartzea gogorra da, baina bertako eri entzun da, ulertzen dut neurri baten ere beharrezkoa izatea. Neurriak Mont Blancen eta gure osasuna zaintzaz gain, planetaarena ere zaintzen jarraitu behar dugula bai edo bai. Bai, eta gainera, ez da Mont Blancera joan biharrik hori ikusteko bakarrik, ez? Ni gertauz ditzen nahi dira, pandemian, Karakatera juten hasi, eta ikusi zenba jende hasi izan mendira juten, da egunero jaisten nintzen zaborrakin etxera. Baina hemen Bergaran oin, lesio honetan paseoak ematen, egunero bidegorritik plastikore eraman dezak arrantzira. Odan, ez dut ulertzen, nik hori ez dut ulertzen, eskura eta errez dakagu zerbait da. Danokin dezakegu zerbait, eta beti esaten dugu gure ondorengoei zeutzi nahi diegon. Ez dut ulertzen, zen nik neu ja, txikixan nintzanetik gaur egun arte, ikusi badet evoluzio bat txarrera, mendixan eta ingurumenian, zeutziko diegu ondorengoei, eta gainera ez dugu ez herritzen. Gero eta autobide gehiago sortzen, gero eta tren laster gehiago sortzen, dana presaka eta dana askarro eta beharrezkoa danik gauza batzuk bai, baina beste asko ez dituzte. Eta hor mugak jartzen ez badia gaizki, oso gaizki, bide txarretik guaz. Piskat gogo aldartea igo edo hobetzeko euskara. Zer suposatzen du Ainhoarentzat, osasun munduko podcast batean gonbidatu bezala saldu, eta berarentzat gustokoenak diren gai horien inguruan euskara hutzean aritzeak? Niretzat esan dut, mendixa da nire oinarrietako bat, beste bat beti esate familia eta beste bat euskara, txikitatik nire ama hizkuntza da. Ama hizkuntza baino gehiago esango nuke, beti esaten dut euskaraz bizigeranok nire ustez desberdin bizigerala, eta euskara ikasten ez dutenek gauza asko galtzen dituztela, ez hizkuntza bat bakarri, baizik eta bizitzeko eta bizitza ulertzeko modu bat. Beti saiatu nahi esaten, hizkuntza bada, euskara behar duena da hitz egitea, ez dela altxor bat, beti gaude zaindu, ez? Guretzat abiez korrika beti izan da oso berezisa, baina azken urtetan ikusten dut jendea askontzat dela hitzaki bat korrikan inguruan, edo berdin euskaraldia, edo beste egin bat kontu, edo euskaran alde itzen dian jaixak, egun hortan euskara zitzeko eta euskara maitatzeko eta bultzatzeko eta igual jendaurrian agertzeko euskararen alde. Baina, inber duguna da, nire ustez egunerokotasunean hitz egin euskaraz, erabiliz hizkuntza bada. Eta gaur egun sare sozialek daken indarrakin, elkarrizketak, podcastak, bideoak, horiek danak euskaraz itxiak, sekulako baloria daka. Ez luke uki beharko eta normala izan beharko litzateko, baina eske zoritxarrez sekulako baloria daka, eske euskara zabaltzen nahi gera, eta netzat hori da importantiena. Euskaraldiak, korrika, 11 jai egiten dianak importantiak dira, baina anekdotak dira edo pintzeladak eta behar duguna da egunerokotasuna, ez? Eta sare soziala gaur egun gainera gure gaztiek hain erreminta erabiliak dazkenak, euskaraz eukitzia, iruditzen zait bere bizikoa. Gertatzen dena da, halako eskaintza zabala dago, gure kasuan gaztelaniaz, batzuetan euskara gelditzen dela uharte txiki baten, ez? Baina ni neu ere saiatzen naiz, nire elkarrizketa guztiak sare sozialetan euskara zitzen, eta bideoak ere, gero igual laburpen eman jartzen dut gaztelaniaz, behan niretzat ezinbestekoa da. Eta ore bat, eta gaina esango nuke, elkarrizketa hau bera, gaztelania ezingo bagenu, erdixa ere niretzat ez nuke transmititzuko, niri beti esaten den niretzako gaztelaniazko, niretzat iztegisa gaztelaniaz, hankamoz dau, euskara laldiak. Jendiak esaten du, ez da posible. Bale, etzako bai. Guztiz ados, Ainhoa.
Bukatzen joateko, ez dakit epertain luzera badaukasun ilusio berezia egiten dizun proiektu edo helbururen bat hor eskuartean? Betxu, ilusioak beti. Eta gehienak mendixari lotuta. Lanian ere bai, lanian gustatzen zait gauza berriak probatzea, erronka berriak ukitzea. Sare sozialetan ere gustatzen zait denda dakagu bideo berriak itxia, eta baina nire ilusio handixena beti mendixari lotuta egondia. Oin geldialdi potente batetik nator, eta orduan geldialdi potente honetan, beste gainontzekoetan bezala, pandemian bezala, saiatu naiz, buruari buelta ematen eta positibo hartzen, baina horrek eragiten dit, hori argazki pila bat ikustia, bideo pila bat, eta lehen ilusio balin badauzkan, oin gehiago ez. Lehenengo eta behin etena da, euneko unean jartzea, eta karakat eta izkorria jutia, hori da nire lehenengo ilusioa, eta nire lehenengo erronka. Ze, etzaudenian hain ondo konturatzen zera eta baloratzen duzun ze ondo gaudenian, ez? Eta izkorria jute dutxa lehenguan lagun batek esasen, karakaten egon nahiz da zanio, zelako suertea. Ze, ni lehen, klaro, egunero igotzen nintzen karakatera, baina hori indaran batela hilabete igo gabe, niretzat opari bat izango da. Baina bestela bai, Pirineotan kriston ilusioa dazkat, Alpetan sekulako ilusioa dazkat, aurten nakan bat proiektu bat, baina atzeratu inbarko de lesionen ondorioz, baina, menditxa hor dago, eta karrerei begira, aurten erabaki nuan vertikalak itxia. Adibidez, niretzako oso maitea da Goierreko pia handiak proba, azkenengo 3 urtietan ninde, baina aurten pentsau nuan deskanso bat ematea, da behitxu, eskerrak deskansori hartu nuela, seguramente ezingo nukein, zela izter da. Baina ilusio handixa dakat adibidez datorren urtean berriz bueltatzeko, GBH itxera, eta etzaudenian hain ondo pentsatzen dezu, eske oingo nitxuzken nola keskatu naiz hainbeste, karrerekin, naheten bakarra da irten eta disfrutau. Luzia, laburrak, vertikalak, berdin zait, edo 1 kilometrokoa, baina disfrutau. Hori, baina ilusio asko dazkat. Sarritan esaten da ez, osasuntzu dagoen pertsona bate milaka gauza nahi dituela, eta aldiz osasuna galduta daukan pertsona horre bat. Hortaz, zuk asko eta segi horrela. Baina danan gainetik bakarra hori, ondo jartzia lelego. Ze ondo jartze zenean, ni mendixan nabilenean esan nahiko du ja ondo nahola. Bestela esan diat ez juteko eta ez nua. Aurki zeude. Bukatzeko, azkenengo galdera. Zer esango zenioke 16 urteko Ainhoa Lendinezi? Esango nioke eskatzeko horren beste, gertatu ez dian gauzekin. Ze ni beti izan naiz oso trebia, gertatu ez dian gauzekin oindik jak eskatzen. Usteet hori garai hauetako gaitzetako badala, ez? Estresa eta ansiedadea. Horrek, nik eukideten lesioa goin zerikusi handixa daka horrekin. Esan diate estresak eta zerikusi handixa eukidutela nik eukideten gainkarga muskularrian eta bar. Eta nik uste jende asko aidala upairatzen. Azkenean bizi geralako iraganakin sufritzen indakoaz gure burua zigortzen, etorkizunakin kezkatuta eta ansiedadea sortzen digu, eta oraina bizitzeko, ez? Nik 16 urteko Ainhoari, eta gaur egun guari esaten diotena da, aldik eta gehien, iragana ikasteko erabiltzeko, etorkizuna ilusioetarako, baina ez zure burua zigortu eta estresian sartzeko, baina batez ere oraina bizitzeko. Eta gertatzen dela, ni oin geldialdi luze batean naho eta go naiz, baina bere gauza hon asko ere uki ditugu, adibidez asko irakurri dut, 15 liburu irakurri ditut ja, eta sekulak batiak zabaldu zaizkit, asko ikasi dut ere bai, nire burua ezagutzen ere bai, jakiten batzutan igual pistoia jaitsi behar detela, eta batez ere estres horren kudeaketa, eta garai bateko Ainhoari hori izango nioke. Ez kezkatzeko, gero gaina bizitzak eraman behar zaitxu lekura, gelditzeko biharra lima kasu gorputzak esango dizu, bale azkenian, zuk ez bai oso entzuten, gaur ez bada bihar, eta gerta behar gauza gerta ingo dia, orduan 16 urteko Ainhoari hori izango nioke. Mila esker Ainhoa gurean izatearren, eta hurrengo arte, ondo segi. Eskerrik asko, bale. Eta hau esan da bukatutzat emango dugu Osasun Iraultzailea FM-ren 20. atala. Mila esker entzuteagatik eta mesede bezala podcast hau partekatzea eskatuko dizuet emandako informazio guztia erabilgarria eta lagungarria izango zaiela uste duzuen pertsona guztiekin. Horrez gain Spotifyn ebaluazio bat utziko bazenigukete asko eskertuko genuke. Hurrengo atalean izango dugu elkarren berri, bitartean, ondo segi.